Etortzatik bereziki Josebari gure gonbidapena onartu zulako eta esker berezia Jose Luis Arastoari eman behar dize bera izan da bitartekari guzti honetan. Joan dan urteko azaroan amua bota zigun eta hartu ingendu itxuan eta gaur hemen gaude zorionez. Orduan, behin saio hau aterako gendula adostu gendunean, erabaki behar genduen ze forma emango genion. Gu normalian solasaldiak egiten diteunean, liburu baten bueltan jartzen duten dugu. Baina, karo, Josebak alako obra oparoa dauka, ez genion zentzurik ikusten liburu bati atxikitzeari. Ez genion zentzurik ikusten, da, berarekin ere komentatu gendun zerbait. Eta orduan, pentsatu gendun olako hitzaldi edo solasaldi edo tarteko zerbait egitea. Joseba kontsideratu zegoela idazle konprometitu bat, konprometituak gizartearekin, norbanakoarekin, Euskal Herriarekin, hizkuntzarekin orokorrean da euskerarekin zer esanik ez, literaturarekin. Eta guzti hori ikusi dugu, genero ezberdinetan landu dula, baina beti ere, esango genuke xamurtasun handiz, irudimena erabiliz, jakinduria handiz ere bai, iradokiz edo galderak planteatuz, eta ironia ere erabiltzen du, eta beti ere eskuzabaltasun handiz. Horregatik plazer bat eta oso interesantea da bere irakurtzea eta gaur hemen eukitzea zesanik ez, oseak gozatzen saiatuko geha denok. Niko, zure ibilbide literarioa hor zaku horretan denetari sartzen da. Zerbait kontatu diguzu, zergatik idazten duzu, baina, ez dakit. Ze behar sentitzen duzun idazteko, genero utaketan ze arrazoi erabiltzen duzun, gaiak. Idazten hasi nintzen euskeraz, debekatuta zegoelako. Ni naiz, hemen batzuk ez dira ni baino gazteagoak, ez da, orduan ezautu genuen, nahi bentsat, eskolan, Durangon, espazio publikoan euskera debekatuta zegoen, baserritarrak inguruan bizi ziren, baina gero espazio hirian eta espazio publikoan euskera baztertuta zegoen, da eskolan jakina eta gu asignatura espainola, latina, literatura espainola, historia, Espainiako historia, formación del espíritu nacional genuen asignatura moduan, ez da? Asignatura batzuk hori adibidez existezkigun asko pegatu, ez? Formación del espíritu nacional eta guzti horren kontra errebelatu ginen, ez? Gure aurreko belaunaldia gerra ondoko konplejoarekin bizi izan, politika zitzegitea gauza lotzarria zan, edo jendea konplejatuta bizi izan, eta gure belaunaldia ja errebelatu zan ideia oso irautzaileekin, eta ni behintzat erakutsi zidaten, eskolan erakutsi zidaten guztiaren kontra egin duen. Ez gu meza genuen eskolan goizeko 8:00, behintzat metan goizeko lehenengo asignatura meza bat izaten zen. Eta, ni oso anti-religiosoa bihurtu nintzen, euskera debekatuta zegoen, nire euskera rekuperatu nahi izan nuen, ja umetan utzi nuen hitz egitea. Nire etxean beste etxe askotan bezala bilinguismo perfecto bat zegoen, gurasoak euskeraz ari ziren, da umeak erderaz egiten genuen. Bilinguismoa zen, bakoitzak hizkuntza baten egitea, ez bilinguismo perfectoa da. Da holan, da hori kapitalismoa hori ezinbesteko zen, orduan gu antikapitalistak izan ginen, dana holan, ez da? Eta, nik erabaki nuen, euskera errekuperatzeko movimendu horretan sartu nintzen, eta hori alfabetatu, eta berehala nire maixoa bentsat eskatu zidan lan bat egiteko egun horretan ezin zuela zeberak zeruko argia erazita gero, eta nire literatura asko irakurtzen nuen, eta hori. Da nire impresioa zen, bazegoela utzune handi bat, ez da? Euskal literatura momentu hartan ezen existitzen, ez da? Zeuden
idazle handi batzuk. Gabriel Aresti, Jon Mirande, Seizar Vitoriak ere ja idazten zuen, hemen bazenuten Josan Artze zenuten. Da orten bat zeuden, baina danak jende hori izan, ez da gizelan esan, otso solitarioa edo agaitik asmatu behar zuen hizkuntza bat, hizkera bat, oso personala. Hori linguistikan deitzen da idioletto. Orduko idazlea ziren pertsona esolteak eta 70 hamarkadan euskaldunak esan behar dute, balore, juizio bat botatzeko, desastre bat izan garela gure gauzekiko, ez da? Da hizkuntzarekiko desastre bat. Eta, lehenengo liburua argitaratu zen, Lingue Vasconum Primitie, 16. mendean, eta ortografia adostu genuen 1980an, uste dut ez? Ortografia adostua, 5 mende tardatu genuen ortografia adosteko. Uste dut independentziarako bidean jarriko garela 40. mendean edo. Hizkuntza balitetu ez da ortografia bakarrik, ortografia da ezinbestekoa hizkuntza literario bat sortzeko, baina falta da gauza asko, eta sasoi horretan gu beharrezkoa dena, ez dakit igual linguistikako idea batzuk esplikatze aldera ez, baina edozein hizkuntza dauka estandar bat, grado 0 deitu daitekena, eta Roland Barthesen biltzak grado 0, idazkeraren 0 gradoa deitzen duena ez, hizkuntza estandar bat, neutroa, aseptikoa eta minimoa hizkuntza batena, ez da? Orduan, zer da literatura? 0 grado edo estandar horren aldaketa, ez? Edo hizkerak 0 grado horretatik apartatzen direnak, edo 0 grado basiko horren estensioa da literaturaren helburua, ez? Desarrollatzea registro linguistikoak 0 grado horretatik aparta. Euskal literatura zer izan ziteken, espazeukan 0 gradurik, espazeukan oinarri minimo bat, ez? Eta gure idazle belaunaldiaren ustez aportazioa Euskal Herriari edo gure zerari izan da lenguaje literario oinarrizko bat proposatzea, ez da? Nire ustez lan hori aparte utzita idazle bakarti handi horiek, Gabriel Aresti, desarrollatu genuela holako ugolde bat bezala idazle pila batek, ez da? Eta lan hori gauzatu zen 70ko hamarkadan, eta batez ere 70ko hamarkadan, eta batez ere 80ko hamarkadan. Eta nire ustez 80ko hamarkadan, ja ortografia batuarekin, euskera batuaren oinarriekin, sortu zela lenguaje literario komun bat. Nire ustez batez ere aipatzearren autorean, nire ustez Bernardori zor diogu arrakasta hundiena, ez? Oabakoak liburua izan zen oso importantea, lenguaje literario komun hori zabaltzeko orduan, ez da? Literatura euskarazko literatura estandar bat sortzea, ez da? Eta orduan, ni bentsat
ni konsideratzen az, egun edo 200 idazle horietatik beste bat, ez da. Eta nire kontestu horretan, nire nola enfokatzen duen nire lan, edo nire liburuak zertaz diren, ni saiatu nintzen egiten literatura politiko bat, konpromisoa bat, baina hor bat zegoen eztabaida bat, eta nik genuen ulertzen konpromisoaren idea hori nire uste oso arraroa zen kontestu horretan, eta ni saiatu nintzen, nire ustez, gauza haueko igual hobeto esplikatu behar dira, ez? Baina nire ustez, bat zegoen zazui hortan 70 urten amaieran hiperpolitizazio bat. Eta politika pragmatismo oso gutxikoa, eta oso giro hiperpolitizatu ezen, eztabaida tonto pile bat zegoen politikaren inguruan, eta ni hori izitzen bat ere interesatzen, eta orduan ni saiatu nintzen egiten nire buruan zegoen, hori lenguaje literario horren sortu beharra, eta ni saiatu nintzen egiten literatura apolitikoa, planteamendu apolitiko batekin, lenguaje literarioaren sorrera horretan laguntzeko, ez da.